Ia ba. Berritu dezagun Mirenekin egon zinen egun hartan gertatutakoa, eh? Saiatuko naiz. Ia ba. Mirenekin eztabaida izan zenuen Varsovian. Atarian bertan, kale zuloan, ezta? Hala da. Eta gero kale ontatik jo zenuen aurrera. Horren ostean, kajeroan egon zinen diru ateratzen. Bai? Bueno, zetasunen bat gogoratzen baduzu edo zer txartu esaten baduzu, zuzendu. Konforme? Konforme. Ondo da. Mirenekin eztabaida izan ostean, kale ontatik joan zinen. Eta ez zintu egin inork ikusi? Ez ba, baina mila bider esan dizut eta. Bitu, gure beharra holangoa da, Ander. Eta beste mila bider galdetzen badizut, zuk erantzun. Ondo da? Ondo da, markatu. Bueno, orain etxeraino egun hartan egin zenuen bidea, egin gogu barriko. Alperra alperrik abitzi. Magina bat aldiz indut bide bera. Ez dut ezer aurkitu. Bueno, baina batek daki, behin da berriro jardun ezkero, agian zeozer topatuko dugu. Tira, guasa. Beno, egia esan ez dugu gauza hundirik aurreratu. Lehenengo puntuan gaude. Lehen ere esan dizut, 11 aldiz egin du bide berat, ez dut ezer garbi garritu. Bueno, baina proba behintzat egin behar genuen. Bai, bai, baina... Beno, gaurko ez bukatu dugu. Zoazte etxera. Eskerrik asko guzti bat inekan, eh? Nik nire beharra baino ez dut egin. Tira, bihar arte. Aio, aio. Kau baita. Horentxe bai, esperantzarik ere ez dugula. Handerretzako lagorik izan, eh? Hainkoaren izenean, tira anima di. Bueno, bazen etxera. Aizue! Zatozte! Erdu ordu na, aska! Zer gertatzen da? Zartu bat duna. Zer da? Bira! Zer, bideokamera bat? Iozera desgara lehenago konturatu. Ander, hori da, Ander! Kamaroren egun hartako grabazioan zu egun beharko zinateke. Kina ba? Animo, Ander! Badiago zerbaiteta! Bueno, galdetu edo hau ikusi behar dugu lehen mailen, eh? Guazen komisariera. Guazen, guazen, guazen.